Poza, ez, edo satisfakzioa adierazteko atzo baieztatu baitzan Arabako foru aldundian arabarrek ebe bai aurrekontuak eukingo dauriezala. Hiru lurralde historikoetan gertatzen dan moduen eta Euskal Autonomia Erkidegoan gertatuko dan moduen, dakizuen moduen datorren abenduaren 23an aprobatzen dira definitiboki aurrekontuak Euskal Autonomi Erkidegoan ere. Beraz, guretzako oso berri ona da, hiru herrialde historikoetan eta baita Euskal Autonomia Erkidegoan aurrekontuak izango ditugula, azkenean baieztatzea. Horrek erakusten dau politika egiteko modu bat badagoela, elkarrizketan eta akordioan oinarritzen dana, negoziazioan oinarritzen dana, eta herritarrak, herritarren kezkak, herritarren nahiak eta gizartearen nahiak alderdien interesen aurretik jartzen dituena. Izan ere, ikusten dugu Estatu Espainiarrean eta Estatu Frantsesean, dagoen ezegonkortasun testuinguru hori, eta horren aurrean uste dugu martxan dauzen instituzioak behar ditugula, herritarren benetako kezkei aurre egiteko politika publikoak aurrera eramango dauriezanak, eta horren alde egiten dugu zelan ez. Akordioan politikarekin gainera Eusko Alderdi Jeltzaleak zentraltasunean dagoela, zentraltasunean gauzela erakusten dugu, zentratutako alderdia garelako eta zentro hori aldarrikatzen duguleko. Eta gainera uste dugulako gizartearen gehiengo hori zentro horretan identifikatzen dela ere. Politika egiteko modu horren aurrean, herritarrengan pentsatuz, akordioak eta negoziazioa, balore eta oinarri moduen ipinite, beste alderdi batzuek herri oneri egiten dioten ekarpenaren inguruan hausnartu beharko leukela uste dugu. Urtea, beraz, etxeko lanak eginda amaitzen dugu, ez bakarrik instituzioen esparruan, esan dugun moduan, baita alderdiaren esparruan ere, dakizuen moduen joan den larunbatean onartu genduzelako gure estatutuak, alderdia prest dekogu etorkizunari begiratzeko, eta hemetik aurrera behin estatutuek onartuta, beste fase baten sartzen gara erreglamenduak eta planak garatzearen fase horretan. Hau etengabeko lana da, evoluzionatzen goaz, gizarteagaz batera, evoluzionatzen duguleko. Y ahora en castellano. Arratsalde on danori, comparezco para trasladar la satisfacción del Partido Nacionalista Vasco porque ayer, como saben, se dio a conocer, se confirmó la buena noticia de que tendremos también presupuestos en Araba. Esto pone la guinda a una dinámica que se va a dar en los tres territorios y, como saben, también en la Comunidad Autónoma Vasca, donde se aprobarán de manera definitiva el próximo 23 de diciembre. Esto demuestra que hay una forma de hacer política basada en el diálogo, basada en la negociación y que pone por encima de los intereses partidistas los intereses de la ciudadanía y verdaderamente lo que necesita la gente y lo que necesita la ciudadanía, porque estamos viendo que lo que nos rodea son situaciones de inestabilidad, tanto, por ejemplo, en el Estado español como en el Estado francés. Y frente a ello consideramos que necesitamos instituciones que estén en marcha, necesitamos instituciones que den respuesta a lo que verdaderamente necesita la ciudadanía y que hagan esas políticas públicas para responder lo que verdaderamente necesita la ciudadanía, centradas en sus preocupaciones. Con la política de acuerdos, lo que consideramos es que el Partido Nacionalista Vasco demuestra que estamos en la centralidad, somos un partido centrado y reivindicamos ese centro porque consideramos que la mayoría de la ciudadanía se ve reflejada en ese centro. Y frente a esta forma de hacer política, pensando en la ciudadanía y siendo útiles en las instituciones, otros partidos tendrán que reflexionar acerca de cuál es también su aportación al país. Terminamos, como decía en euskera, el año con los deberes hechos, tanto en el ámbito institucional como en el ámbito interno de partido, como vimos el pasado sábado hemos aprobado ya definitivamente nuestros estatutos. Esto nos permite estar preparados y estar preparadas para el futuro. Y ahora, encararemos la siguiente fase, que es la de los reglamentos y la de poner en marcha los planes. Esto es un trabajo constante porque evolucionamos y evolucionamos también con la sociedad. Eskerrik asko. Galderarik edo badekozue? Arratsalde on. Bai. Aipatu dozu, egin dozu aipamen bat beste alderdiek ere beharko edo begiratu beharko luketela, ez da, zer ekarpen egiten deutsien gizarte honi. EH Bilduk gaur bertan idazkari nagusiak esan dau, EAJk ez dabela inondik inora beraiekin inolako akordiorik lortu nahi. Hau beti ere referentzia eginez edo aipatuz, Araban lortu berri dituzuen aurrekontuen inguruan. Bueno, nik uste dut agerian geratu dala, ez? Gure partetik etorri dan arazoa ez dala izin, guk beti esan dugu, askotan ez dala nogaz negoziatzen dugun, baizik eta zer negoziatzen dugun. Kasu honetan, instituzio desberdinetan hasieratik agerian ikusi da nork eukin dauen, kasu honetan, gobernuko alderdiekaz akordio horretara heltzeko nahia, ez? Eta, bueno, ba, behintzet Euskal Herria Bilduren aldetik ez dugu hori ikusi, ez? Kontuten eukin behar da, adibidez, bueno, jaurlaritzan, zentratzen bagara, irailean, Otxandiano jaunak berak esan zuela Eusko Alderdi Jeltzalearekin etxebizitzaren inguruan adibidez akordioa lortzea ezinezkoa izango litzatekeela, eta handik hilabete batera etxebizitza jartzen dau, bueno, oinarri edo muin moduen, ez? Orduen horrek be guri, ba, bueno, mezu bat helarazten deusku bere intentzioaren edo eurin intentzioaren inguruan, ez? Baina, bueno, desde luego, akordiorik lortu, beti esaten da, ez? Akordiorik inogaz lortu ez dugula, adibidez, jaurlaritzan gehiengoa dekoguleko. Bueno, ikusi da, nahiz eta gehiengo eukin ahalegina egin dala, beti egiten dugun moduan beste alderdi batzukaz berba egiteko be bai, eta, kasu honetan Bizkaian, oi, parkatu, Gipuzkoan eta Araban ikusi da ahalegin horrek bere fruituak, ekarri dauzela, eta, ba, beste alderdi politiko batzuekaz, akordioak egiteko be bai, ba, disponibilitatea eukinde alde bietatik, ez da arazorik egoten normalean. Beraz, Eusko Alderdi Jeltzaleak uste du EH Bilduren aldetik ez dala disponibilitate hori egon. Bueno, esan dotzudanaren arabera, nik uste dut nahiko argi geldituten dala eurik nondik hasten ziren. Sí, bueno, comentaba sobre las declaraciones que hacía Otegi. Bueno, nosotros y nosotras siempre hemos defendido, y yo creo que los hechos así lo demuestran, que, bueno, pues en cuanto a el ejemplo, ¿no?, que hemos puesto sobre los presupuestos, no es tanto con quién, ¿no?, se negocia, sino el qué se negocia, y más si estamos hablando de presupuestos, ¿no? Decía que, bueno, parece ser que Otegi ha dicho que no hemos querido llegar a acuerdos con Euskal Herria Bildu, ¿no? Bueno, yo creo que, siempre que hay, bueno, pues una intención, ¿no?, por las dos partes de llegar, siempre suele ser más fácil, pero teniendo en cuenta que el propio señor Otxandiano en septiembre dijo que era prácticamente imposible llegar a acuerdos con el Partido Nacionalista Vasco, por ejemplo, en materia de vivienda, y de ahí a un mes pone como imprescindible para aprobar los presupuestos el tema de vivienda, pues bueno, eso para nosotros y nosotras es un mensaje también, ¿no? Y es una declaración de intenciones por su parte. Y yo creo que ha quedado demostrado, pues, que teniendo intención y teniendo esa colaboración por parte de otros partidos políticos, en este caso en Araba y en Guipúzcoa ha sido con el Elkarrekin Podemos, pues siempre es posible. Beste alde batetik, gaur, Sánchez presidenteak adierazpenak egin ditu, erakutsi du ez daukala inondik inora hauteskundeak momentuz aurreratzeko asmorik, larunbatean bertan Eusko Alderdi Jeltzaleko presidenteak esan eban, sangria edo odoluste honekin jarraituz gero, argi dagoela hauteskundeak, aurreratu beharko lituzkela. Zer uste duzue gaurko adierazpenaren ondoren? Bueno, egia da eta konpartitzen dut, ez, larunbatean, gure presidenteak Aitor Estebanek esan zauena, egoera, bueno, ez da egokiena. Egia da, gaur egin dauen agerraldian guk alderdi bezala dekogun, preokupazio hori ez dauela argitu, ez? Uste dugu, alderdi berak alderdi barruen dekon egoeraren aurrean ganetik pasau dala,. Autokritika asko egin barik eta erabili dauzen argumentua kasu honetan, aurrean dekozen PP eta Voxen kontra izin de, bueno, eta erderaz esaten dan moduen, el y tú más, ez? Guk uste dugu horretan gelditu dala. Ez dau esan bez etorkizunean zer egingo dauen. Laburpen bat egin dau, 2025 zer izan dan, zer egin dauen, zer lege eroan dauriesan aurrera, baina hemetik aurrera zer? Ez dau esan zer egiteko intentziorik dekon, ez dau esan hemetik aurrerako bere agenda zein izango dan, orduan, bueno, geratu gara apur bet, agerraldia hasi baino lehenago egon garen moduen, ardura bardin horregaz. Eta honen aurrean orduan zer egingo dau Eusko Alderdi Jeltzaleak? Bueno, nik uste dut galdera izan beharko litzatekeela berak zer egingo dauen, kasu honetan Sánchez jaunak, ez, ontxe bertan esan duten moduen, ez dauelako esan zer egingo dauen hemetik aurrera, etorkizunera begira, alderdian dekon egoeragaz eta gobernuen edo kasu honetan, kongresuen dauen gehiengoagaz zelan egingo dauen aurrera. Beraz, nik uste dut galdera berari egin beharko jakola. Baina zuen jarrera beraz, Orain erderaz, Bai, en castellano igual. Gai beraren inguruan jarri ez dut. Dinot, orduan, zuen jarrera izango da, inpas batian geratzia, itxarotia, aber, Etxonin beharko dugu, ia, bueno, eskatzen dugu zen azalpen horrek behingoz, emoten dauzen. Entendemos entonces del PNV que no ha habido cambios desde el pronunciamiento de Esteban respecto a lo que ha dicho hoy Sánchez. ¿No veis un cambio desde el gobierno? No, le decía precisamente eso, pues que la situación es verdad que es preocupante, que bueno, pues no, después de la comparecencia de Sánchez tampoco eliminamos, ¿no, esa preocupación que tenemos como partido. Ha pasado, consideramos, de puntillas por la situación que se está viviendo en su partido, ¿no, prácticamente como si no sucediera nada y utilizando como argumentos frente a ese frente que tiene del PP y Vox, pues casi con pues el y tú más, ¿no? No despeja las dudas tampoco sobre qué va a hacer de cara a los próximos meses, ¿no? Ha hecho un resumen, ha hecho un relato de lo que se ha aprobado, de lo que ha hecho durante el 2025, pero no ha disipado lo que va a hacer de aquí en adelante, qué es lo que tiene como, qué es lo que va a abordar como gobierno, qué es lo que tiene en la agenda. Por lo tanto, pues bueno, no consideramos que no, que estamos pues como hemos estado al inicio de la comparecencia, francamente. Bai, venga, mila esker danori.